1926ko uztailaren 22an, goizeko 9 eta laurdenak aldera, Andikona plaza hau heriotzak hartu eta bertako ume eta nausiren bizitza betirako geldatu zen. Aurten, kanpandorreko erlojua egun eta ordu horrekin gelditu jaku. Plaza honetan bizi izan zen tragediak gure bizitzan geldiune bat egiteko eta gogoratzen hasteko momentua dala esateko. Hemen hil ziren lagun eta senide guztiei omenaldia egiteko ordua dala esateko. Gaur, lora hauek zuentzako dira. Ajuriagerra Artabe Dionisia, Ajuriagerra Etxeberria Juliana, Aldai Ascorbebeitia Vicente, Aldai Capanaga Alberto, Aldai Capanaga Francisco Javier, Aldai Capanaga Irene, Ascorbebeitia Ureta Mateo, Ascorbebeitia Gogenola Francisca, Aspe Belacortu María, Aspe Belacortu Pedro, Aspe González de Audícana Carmel Elibe, Aspe Elespe Tomás, Belacortu Arteche Nicolasa, Viteri Aspe Feliciana, Viteri Aspe María Loreto, Picinay Bengoa José María, Gallastegui Urien Dominga, Garcés Iturrieta Emeterio, Garcés Ollanguren Pedro, Garcés Ollanguren Juan Manuel, Garcés Ollanguren Teodoro, Garcés Ollanguren María Jesús, Garmendia Juan Antonio, Garmendia Miren Garbiñe, Irasuegui Gorostiza Bienvenido, Irasuegui Gorostiza María Cruz, Capanaga Urquiola Feliciana, Lasuen Goicolea Javier, Lasuen Goicolea Jesús, Lasuen Magunazelaya Jesús, Lasuen Pinto Sabin, Lasuen Pinto Iñaki, Lasuen Pinto Justo, Lersundi Ambrosio, Lersundi Pedro, Ortiz de Zárate Gallastegui Víctor, Ollanguren Arruabarrena Gertrudis, Sagastizabal Ajuriagerra Mari Carmen, Salutregui Manuel Sebastián, Trapero Rebollar Paula, Ugarte Uriarte Julián, Urrejola Visiola Laureano, Mutiko Ezezaguna, Nescato Ezezaguna, Irazábal San José Julio, Piedra Epifanio, Ruiz Arroyo Vidal, San Segundo Blanco Joaquín, Albinarrate González Vicente, Albizarrate Vicente, Arnaiz Arteche Santiago, Llanos Rodríguez José María, Muñoz Rojo Clemente, Díaz Muñoz Fernando Francisco, Elorza Ormaechea Daniel, Hernando Salaverría Saturnino, Ibeas Larios Sandalia Pablo, Losada Aguirre Lorenzo, Pérez García Mariano, Ruiz Díez Lauro, Vallejo Jaura Abelino. Gaur beste urduña bat datorkizue Otxandiora. Ni neu, alkatean naizen aldetik eta hiriaren izenean. Ez dut gozokirik ekarri, baina paperak bai. Albiste honez beteriko papera gainera. Urduñan badaramatzagu urte batzuk oroimen historikoaren alde lan egiten eta hau azken harrikozkorra dugu. Joan den uztaileran 11an Urduñako udalbatzak EH Bilduk eta EAJ osatua aho batez onartu duen adierazpen instituzionala da. Frankismo garailuze bezain ilunean hartu ziren hainbat akordio balio barik utxe dituen erabakiaren agiria. Akordio horien artean
Urduñako udalak Angel Salas Larrazabali eman zizkiona daude. Urduñak zemekutxun izendatu zuen, zuon herria bombardatu zuena. Urte batzu geroago, hiriko aginde makila eman zion, eta hori guztia gutxi balitz hiriko urrezko domina ere jaso zuen. Beraz, sufrimendu itxela sortarazi zizuten pilotuari Urduñak eman zizkiun ohore guztia baliobari geratu direla esatera natorkizue. Urduñak ez zuela inolako ardurarik eduki Otxandioko bombardaketan, baina bai ohore horiek ematean ordea. Hori dela eta Urduñaren izenean barkamena eskatzen dizuet. Barkatu, mesedez, ohorerik merezi izan ez zuen Urduña baten izena, goraipatzeagatik. Gure ustez, ohore bat izatetik urrun, lotsa gorria da. Agerian dago ezin dugula historia aldatu, baina historia egin bai. Iraganean gertatu zena jakiteak etorkizun hobea eraikitzen lagunduko digu. Eta gaur, hau bezalako ekitaldiekin historia egiten ari gara. Atzoko zuon malkoak laster Iribarre bihurtu daitezen. Mil esker Otxandio, bezarkada zintzo bat, eta segi aurrera.